Demokraziaren garapena historian. Atenaseko demokraziatik, demokrazia modernora. Demokraziaren sorrera. Demokrazia hitzak etimologikoki herriaren gobernua esan nahi du. Grekos demus, herria eta kratia gobernua delarik. Demokrazia aintzinako Greziako polizetan sortu zen, non herritar guztiek polis edo hiriaren gobernuari buruz erabakitzen zuten. Atenas izan zen historiako lehen demokrazia, Kristaurreko 6. mendean. Hiritarrek beraien iritzi eta kezken inguruan aritzeko biltzen ziren demokrazia zuzen gisa. Denak berdinak ziren legearen aurrean, eta denek zuten asabladat hitz egiteko eskubide berdina. Zuzenean lege eta arauei buruzko botoa zuten. Beraz, lehen aldiz historian, hiritarrek erabakiak zuzenean hartzen zituzten agintari baten beharrik gabe. Baina, zoritxarrez, aintzinako greziarrek ez zuten berdin ikusten jende guztia. Esklabuek, emakumeek, haurrek eta atzerritarrek ez zuten bozkatzeko eskubiderik. Hona hemen Atenaseko demokraziaren ezaugarriak. Hiritarrek soilik zuzenean boto bidez hartzen zuten parte botere politikoaren erabakietan. Parte hartzea hiritar izateari nahita ez zegokion bestekizuna zen. Botere burujabeak hiriko gai komun guztiak hartzen zituen bere baitan. Hiritar arrunten eta kargu publikoak zituztenen artean ez zegoen pribilegiozko bereizketarik. Agintaldi laburrak ziren. Kargo publikoak ohorezkoak ziren, ez zuten soldatarik jasotzen. Oesan ikustea, gaur egungo demokrazia modernuaren ezaugarriak. Hiritarrek ordezkarien bidez parte hartzen dute botere politikoaren erabakietan. Politikoak dira beren nahiak eta interesak bideratzen dituztenak. Hiritarren parte hartze politikoa ez da nahi taizkoa, betekizun bat, eskubide politiko bat baizik. Kargo publikoak aukeratzeko modu bakarra dago, hauteskundeak. Hiritar arrunten eta koarrudunen artean pribilegio bereizkuntza dago. Pertsona berak behin baino gehiagotan har dezake botere politiko kargu bera. Azkenik, parlamentariek modu profesionalean soldata jasotzen dute. Hauek dira Atenas eta gaur egungo demokraziaren arteko desberdintasun batzuk. Ordezkaritzari dagokionez, Atenasen hiritarrek era zuzenean hartzen zuten parte, gaur egun hiritarrek bere ordezkariak aukeratzen dituzten. Atenasen agintariek soilik behin hartzezaketen parte gobernuan. Gaur egun berriro hautatuak badira ordezkaritza errepika bezakete. Atenasen ez zeuden ez alderdi politikorik ezta posiziorik ere. Askatasuna. Atenasen esklaboak zeuden eta zuten bozkatzeko eskubiderik, gaur egun ez dago esklaborik. Berdintasuna. Atenasen emakumezkoek eta atzerritarrek ez zuten bozkatzeko eskubiderik. Gaur egun aldiz denek dute bozkatzeko eskubidea.